Azido oxoazidoen nomenklaturakaz jarraituko dugu eta orain funtzionala bat eta funtzionala bi ikusiko doguz. Badira aurreko estok, baina funtzionala B esaten jakie. Adibideak bardinak dira, beraz, ez metalek erabiltzen daben oksidazio zenbakia jakiteko ikusi barriro aurreko bideoa. HClO2 kasu honetan, kloroaren oksidazio zenbakia 3 da. Begiratu Moodleen dagozan kuadroak nomenklaturak jakiteko. Funtzionala bat, azido hitza inpinten da lehengoz, gero oxigenoaren alboan agertzen dan zenbakia, kasu honetan di, oxo, ez metalaren izena gehi iko dioxoklorikoa, eta parentesis artean, kloroak erabiltzen dauan oksidazio zenbakia. 3. Azido dioxoklorikoa 3. Funtzionala bi egiteko oso antzekoa da, baina azido hitza erabili beharrean hidrogeno erabiltzen da eta iko atxizkia gehitu beharrean ato gehitzen da. Hau da, hidrogeno di oxo kloratoa 3. Kontuz funtzionala bi eta sistematikoagaz. Biek daukie hidrogeno hitza, baina funtzional bian bakarrik ipinten da hidrogeno hitza eta sistematikoan hidrogeno edo dihidrogeno, segun hidrogenoaren alboan agertzen dan zenbakia. Hurrengo adibidea HBrO4. Bromoaren oksidazio zenbakia 7 da. Funtzionala bat, azido tetra oxo bromikoa eta parentesis artean 7. Funtzionala bi, hidrogeno hitza, tetra oxo bromatoa 7. Hurrengo adibidea H2SO2. Kasu honetan, sufrearen oksidazio zenbakia 2 da. Funtzionala bat, azido hitza, eta oxigenoaren alboan agertzen dan zenbakitik jarraituko dugu. Di oxo sulfurikoa 2. Funtzionala bi oso antzekoa da, baina azido hitza erabili beharrean hidrogeno eta iko erabili beharrean ato. Hidrogeno di oxo sulfatoa 2. Azken adibidea H2SeO4. Selenioaren oksidazio zenbakia 6. Funtzionala bat, azido tetra oxo selenikoa 6. Eta funtzionala bi, hidrogeno tetra oxo seleniatoa 6.